Egisea gero miren, adibidez, zaintzari buruz berbaitzen dugunin, guri asko guztetakula oso ondo definitu dut ez dago esan terrenutan mugitzi ez. Eta ina hundi baten, bai zaintzari buruz aztezarin nausnartzen, ikusten duzu zaintza dala nolabait hibridotasun asko edo gauza asko gurutzatzen dizen leku bat, ez? Produktibo, reproduktibo, afektua, afektu eza, esparru pribatua, publikoa, adibidez maitasunarekin edo maitasunik gabe, askotan hitz egiten da, ez? Eta nolabait hor, edo zaintza izan aldala, profesionala, informala, ordaindua, ez ordaindua, bueno, hor, nolabait hibridotasun askoren artin kokatzen den kontzeptu bat da zaintzana, eta hor Fraser da, ez, esaten da bena, nolabait mugetatik egin behar dela gaur eguneko gizarte aldaketa, ez, eta guri bai iruditze jakun nolabait muga horretan edo periferia horretan kokatzen dela zaintza gaur egunin, ez, baina gustauko aten pixkat zuri galdetzi, ba, leku hibrido horren potentzial politiku zein den, ez? Eina hundi baten horrek sortzen dut txulako aukera pilo bat, igual gaur eguneko bizi antolamendu aldatzeko, ez? Bueno, ez dut nik esaten, ez dut mugimendu, mugimendu feministak, o bueno, bintzat ahots kolektibo batek, ez eta bueno, Euskal Herrian bintzat mugimendu feministak esate udana aldatzeko giltza edo udana aldatzeko gakua badala, ez, zaintza eraldaketa edo zaintzaren alor hau ere iraultzea nolabait. Eta nik uste tensio hauek danak, ba, bueno, nolabait ni behintzat konektatzen naute, ba, gaur egun zentro hartu duten, edo, bai, nolabait, bai, gure gizarte antolaketaren zentroan dauden elementu horiek danak, ba, kolokan jartzen ez, eta pixka bat hori ba, bazterrera bultzatzen. Nik esango nuke, ez, zaintzak erdigunea hartuko balu, ba, bueno, lehenengo eta behin, kapitala gaur erdigunean dakagun hortan, bizitzak egongo liake erdigunean, eta uste dut, ba, gaur egun dazkagun sinismen, bueno, guk deitzu izan diogu ere, ba, fikzioak edo, bai, mitoak, edo mitoak edo bueno edo gezur galantak jaundi baten ba uste dut desmontatzen laguntzen digula, ez? Nik uste dut bat argi eta garbi dela eremu produktiboa eta erreproduktiboaren arteko zatiketa hori edo eremu pribatu publiko izendatu dian horien arteko zatiketa zes, ematen du, bueno, etxean gertatzen dana eta kalean gertatzen dana, ez dakala zer ikusirik, eta bueno, guk ikusten dugu nola batak bestean etengabe eragiten duen, ez dala nahikoa baten aldaketak sustatzea, bestean ez bada ematen. Bai, eta bereziki zaintzan esparrun ikusten da hori eremu biko horren antzutasuna, ez? Ez daukala zentzurik, nola batan gertatzen denak bestin eragiten da ben zuzenin. Nik uste oso adibide ona dela zaintzana hori ikusteko. Bai, eta gero esango nuke ein handi batean ematen digula aukera, ba, lanaren kontzeptzioa aldatzeko, alegia lana ez dela bakarrik enplegua, ez da uste hori mugimendu feministat aspalditik esan dula, baina uste dut, bueno, ez dagoela bat ere zabalduta sozialki, ez edo ez dagoela aitortzarik beste lan askori, orduan, bueno, ba, kontzeptzio hori ere guztiz irekitzen du eta aitortzen ditu, ez bakarrik jazaintzarekin lotutako lanak, baizik eta beste batzuk ere, ba, gizarte bezala beharrezko dazkagunak. Eta nik uste dut, ba, hori desmontatu ala, azkenean iristen dela patriarkatuaren oinarrian dagoen genero binomioa ere desmontatzera, ez? Azkenean generoak funtzionatzen du nagusiki, ba, desposesio harreman batzuk mantentzeko, edo zapalkuntza harreman batzuk mantentzeko, eta hori desagertzen bada, edo, ez, eremu pribatu eta publikoaren arteko banaketarik ez balitze ongo, eta lan guztiak aitortzen baditu, eta bat, generoen bereizketa honek ere ez luke zentzurik izango. Ez, lanan banaketa sexuala eta ez, desmontauko litzateke. Bai, eta orduan ba uste dut, potentziala handia dula norabide horretan, ba,
ba, badala giltza bat, eta horregatik, bueno, guk ere aldarrikatzen dugu, ez, gure agenda politikoen erdigunean egon behar dune zerbait dala, ba, benetan arriskutsua dalako hori erdigunean jartzeak, desmontatzen degulako gaur egun, ba, zutabe, jendartearen zutabe dian asko. Ba, ez dela bakarrik aldaketa isolatu bat zaintza lanetan emongo dana, baizik eta, bueno, berez badakarrela bai mundu ikuskera oso bat aldatzi da, gizarte antolaketa zabalau bati bai eragiten dutzala, ez? Zaintzan alorrin gertatzen den aldaketa uste horre danak. Eta esango nuke, askotan, bueno, jute zaigula pixka makrora, edo ez aldaketa handietara, eta erregimen, eta horretara, baina hain zuzen ere zaintzak edo zaintzak erdigunean kokatzeak laguntzen digula gure egunerokoa ere iraultzera. Eta uste dut hori, ba, oraindik aizaigula kostatzen dexente. Bueno, guk hasieran aipatu ditugu kontrasan batzuk, ba, gure esperientzia pertsonalean ere euki genitunak, baina uste dut, bueno, zabaldu daitekela eremu askotara, ez hori. Bai, hor guk adibidez emaginetik eta, ez, azkenengo urte honetan, ez, ba, pixka militantzian esparrutik jasoten gabizen guzti hori dana, be bai, ba, ez, ikusten gabiz geroz eta, ba, jende gehiago erreta edo bere jardun politiko edo militanti albo batera lagaten ezin dabelako geixa eta, ez, horrek erutea itxu, bai, gogoratzea pixkate pentsatzera zaintzan gai hau, politikoki lantzen gabizen guzti hau, nun gelditzen da gero gure eragiletan, ez? Eta... Bai, gure eragiletan, gure egunerokoan, ere ze, bueno, nola kudeatzen ditugu gure denborak, zenba denbora dakagun gure komunitate, gertuko komunitateetan, ez, eragiteko, bizilagunak zaintzeko, edo ingurua zaintzeko, gure lurralde txiki horiek danak, ez, horietan guztitan, ez, eragiteko, ekarpen bat egiteko, daktagun militantzia ere duetatik, edo enplegua gure bizitzan hartzen duen zentralidade hortatik, ez, enbat arteko tartea dakago, esaten degunean, bale, zaintza da sistema publiko komunitario, eta zaintziak, baina komunitatea, inin, berda, egunero, eraiki beharreko zerbait da, ez da, nahi, zalantza sartzezei batzutan, aberzen bat arte, ez, inbertitzeko denbora dakagun adibidez, o zenbat arte, bueno, eragiteko gaitasuna. Ba, eta horren beste adibide bada, ez, azkenen gurtetan ikusten gabizen, bueno, ez dakit, indartzen da bien kontu bat, dala, gure inguruko jentipe bai, ez, ba, bere ezintasun horri danei aurre egiteko zaintzan esparrun, ba, dauen joera hori, ez, esternalizatzeko zaintza lanak, izan zure etxea garbituko garbitzaile bat kontratatzen, izen zure umeak zainduko txune, ba, umezain bat kontratatzen, eta hori ze hausnarketa gitxikin gabizen egiten, edo eta hausnarketari badago bai, sarritan, ez, ikusten dugula mesedemon gabiltzala egiten, lanpostu bat sortzen gabiltzalako, eta bai, hori holan da, baina, bueno, baldintzak eta behikusin beharko di, zeintzu gabizen eskaintzen, da horretatik aparte, nik ustot, ez gau ezela, oza, gure ezintasunek beste batzuen lepun gabizela ipintzen, ez da, eta hain handi baten ez gabiltzala soluzionatzen ezer. Bai, artikulu bat badao Pikara magazinen ez, esateguna, izan zaitezke feminista eta kontratatu etxeko langile bat, bueno, behak ez du erantzuna ematen eta gu ere ustetez gala, bueno, ni behintzat ez nahi zauzartzen inundik inoa erantzun bate emateko, baina bai uste dut zaintzaren historionek danak, ba, gure egunerokoan kontrasan asko sortzen dizkigula, eta nik uste dut garrantzitsua dela horiek aitortzea, horiei aurrez aurre begiratzea, jakitea zergatik ari gehan haudana iten, zera igean lehen esten gure bizitzetan, ze, bueno, ba, uste dut askotan, ba, igual enpleguaren zentralidadeagatik izango dela, baina askotan, edo gehienetan esango nuke dela, privilegio egoera bat mantentzeko, ez? Eta azkenean beste bat aspiratu aldezu horrelako zerbaitekin, orduan, bueno, ba, zenbat, zergatik aigean eta zertarako aigean hori, ba, uste dut garrantzitsua dela. Ze uste dut, familia askok dakaela ezintasun ageriko bat,
eta oso zehatza eta behar duela laguntza eta azkenean jotzegu etxeko langile baten kontrataziora eta igual, bueno, pues vale, ba, gauzak ez daude bat ere ondo, ba, saiatuko dira, igual baldintza honetan iten, baina beste batzutan da, ba, bikote heterosexual bat mantentzeko eta aisialdi kuota handi bat mantentzea, ba, egunerokotasunaren ardura hori ba, beste norbaiten esku uztea horrena. Orduan, ez dakit, hor ustez hausnarketa dexente dazkagula eta honek eragiten digula, ba, hoxe, etxetan, elkartetan, lantokietan, eta ez dala bakarrik, ez erregimen edo bueno, administrazio publiko zea makrotan. Bai, interpelatzen gaitxula guri be bai, ez egisa, bueno, sarritan aldaketa prozesu ez da hitz egiterako orduan be guregan ipintzen dugula begixe eta bai, gugan ba zerraldatu, baina bueno, egia da kontu honepe bai egiturazko lehen aipatu dugu sanak eta sartuarenek ikuspegi makro hori bezkatzen dagoela, ez?